hemen neguan ezalei, bueno, bekapamentu bat deko zule, dana deko zule, baina benetan, ez da horrela, ez dana deko gu, baina benetan gogorra da bizi modu hemen ere. Baina guk aukeratzen dugu hau bai, da nahiz de gogortasun horren barruan, nire ustez badago gauza polit bat, eta merezi duena, ez?